mundu bat izan da niretzat Basurto eskola. Basurto niretzat onena da, zer eman dit momentu askotan eskursioak, joan naiz barnetegira, eman dit gauza asko, horregaitik da onena, eskerrik asko Basurto. Ondo sentitu naiz eta eskola ona da. Niretzat Basurto eskola zoragarria izan da, nire bizitzarako. Refortxo bat. Rekordoak ona dira. Lagunak eta zorian batzuna. Niretzako Basurto eskola irakasleak momentu onak eta ornategia da. Eta lagunak. Basurto da niretzat nire bigarren etxea. Basurto Escola es un sitio donde yo me siento feliz. Nire infantzia da eta oso momentu politak egin dut hemen eta asko pena emango dit esan agur. Basurto eskola da nire familia zeratik. Guztiok gara lagunak eta ondo pasatu dut urte hau eta espero dut elkartu guztiok urte batzuetan. Oportunitatea handi bat ikasteko. Ondo pasatu dut eta asko ikasi dut. Asko lagundu dit. Nire bizitza eta infantzia da. Niretzako Basurto eskola familia bat da. Niretzako Basurto eskola nire bigarren etxea da. Ze hemen lagun asko egin ditut eta txikitatik nago. Eta oso gusto da nago eskolan. Basurto eskola leku bat lasaia da, niretzea bizena de konfort. Gustora sentitzen naizen lekua. Sentitu naiz hemen. Alaitasuna eta niretzea. Eskola ona eta sentitu naiz. Ondo. Basurto eskola niretzako izan da laguna eta familia bezala bat izan da. Oso polita izan da hemen egotea. Leku bat oroitzapen asko daukada. Me gusta mucho la escuela y he pasado muy buenos momentos. Laguna zonak izan da Basurto eskola. Eskola Basurto oso ona da eta oso berezia da. Nire lekuetarik hoberena izan da eta denbora honetan oso ondo pasatu dut hemen. Lagundu didate asko eta bikain pasatu dut. Oso ondo egon naiz eta pena handi ematen dira joate. Niretzat Basurto eskola izan da bigarren etxea bezala. Oso polita eta izan da. Seguru sentitu ahal naizen toki bat. Niri Basurto eskola postasuna da. Zen zait, guai dago.